Urtebeteko lan gogorraren ondoren, gure interes taldeen ideiak eta beharrak bildu ditugu FOAR metodologiari jarraituz eta Euskadiko lanbide heziketa indartzeko estrategia berri bati forma eman diogu. Gure misioa lanbide heziketa hobetzea, prestigiatzea eta lidertzea da, gure abantean sare osoaren, pertsonen, enpresen eta gizartearen mesedetan ikuspegi nazional eta internazional batetik. Gure ikuspegiaren arabera, erreferente estrategikoa gara lanbide heziketan. Eta balio hauek gidatzen gaituzte. Zintzotasunak, lankidetzak, ilusioak eta elkartasunak. Gure ikastetxe elkartuen arteko kohesioa eta laguntza indartzea. Gure nortasuna bultzatzea eta funtsezko gaietan aleginak lerrokatzea. Elkarte gisa fidagarritasuna, arintasuna eta sendotasuna transmititzea. Enpresekin lankidetza eredu berritzailea garatzea. Nazioarteko mugikortasunean, aliantzetan eta proiektuetan hazten jarraitzea. Estrategiak partekatzen ditugu eta administrazioekin lerrokatzen gara funtsezko gaietan. Lidergoa eta gure sareko kide izatearen harrotasuna indartzen ditugu. Erreferente gara gizarte berrikuntzan. Digitalizazioa bultzatzen dugu eta berrikuntza irekia gidatzen dugu. Eskerrik asko prozesu honetan parte hartu duzuen pertsona eta erakunde guztiei. Bidaia honetan, zuen laguntza ezinbestekoa da.